laugarren bertsolaria ere. Amets Arzallus Antia. Honela xedio Amets kartzelako gaiak. Egoerak beste aldean jarri zaitu. Egoerak beste aldean jarri zaitu. Hiru bertso nahi duzu neurri eta doinuan. Berantza begira Amets Arzallus, serio kartzelako lanari ekiteko, azken lan puntuagarriak izango dira berarentzat goizari, dagokionez behintzat eta honekin osatuko ditu 14 bertso puntuagarriak. Ametsek orain arte egindako lanari begira nengoen, eta ez da soilik ez dela inun erori. Nik uste dut, ariketa guztietan Goia jodula. Goia jodula, bertso batean ezpada ariketa osoan, baina Ametsek... Hor bere aita be, iruditan. Hore txapelketa osoan zehar saio, ez bakarrik bere semearen saiotan. Bertsolaria beraren Nafarroako txapela eta bere gara inentzitakoa. Txapelketaren jarraitzaile sultsua. Eta, bueno, ez dakit, nik uste dut, bai, orain arte bertsolari aipagarriena, nik uste dut zalantzarik gabe, Amets Arzallus izan dugula, bertsoaldi aipagarri guztietan bere izan dalako protagonistetako bat. Hori da. Eta gainera, uste dut, orain kartzelan badaukala txapelketa honetan zor txiki bat, eta da, kartzelako edo bakarkako lan biril bate osatzean. Nik uste dut oso gauza onak egin dituela, batez bere Elizondokoan bertsolariaren paperetik eta poto egin duen bertsolariaren paperetik kantatu zuen lanura aipagarria izan zen, baina falta izan zitzaion borobiltzea. Orain, hartu duen martxarekin goiz honetan, hori egiteko gai den. Orain dela lagurtekoak oraindik, gogoan soilik ez, asko buruz ikasitakoak dira, orduko hartan langa oso goian jarri zuen Ametsek, gaur hauxe du, bakarkako ariketan tan lehendabizikoa. Entzun dezagun. Andaluzian sortu nintzen ta Rodriguez hiru abizen ikasketetan nola eneukan aski argita aski zen, 20 urte eta anasi nintzen, benemerita zerbitzen, trafikoari paso emanta, goizetik gau izerditzen, ta azkenean Donostiako kuartelera heldu nintzen, eta ordutik lana egin dut, intxaurrondoak astintzen, intxaurrondoak astintzen. Nere izena gorroto duten, ez dakitzen bat familik, ez da izango Euskal Herrian, ikusi ez dudan mutilik,
galdetzen nien ikezote duk, inoiz hil guardia zibilik, eta hil baduk zer sentitu duk, neure lankide bat hilik. Galdera hauei erantzun arte, horregongo aiz txintxilik, baina begiak zarratu eta segitzen zuten isilik. Segitzen zuten isilik. Baina heldu da aro berria, nunbait bukatu da gerla, ene zain daude magistratuak eta auzitegi gela. Bi ordu dira ontaz ta hartaz, galdezka ari direla, eta orain neulago isilik, lehen mutilaiek bezala. Tokatuko zait itzal luzea, zulo bateko kartzela, baina espero dut presidenteak indultatuko nauela. Indultatuko nauela. Txaloak eta burrundak, amets hartzailusentzat